Txikila pestainak indiko aztila, pestaina hila bagarrika, no? Eta hoan hasiko da, baina momentuan ikusten da, izton estropa ikusiko ote dugu, no? Diferentzi, alkarrekin zotoian handiek esango, eta ikusten dira momentuan, Pedreña pixka gelitu dara, baina bestiak lau 5 segundu nu handikan, ez dira minutu asko, baina estropa polita ikusiko dutzak, ikusiko du, kanpoko bueltetan aber, zebeta jadia, baina estropa zoragarria ikusiko ote dugu. Tartea zabaltzen ari da. Orioko Hondarribiari 4 segundo, Zazpira Zarautz, 8 Pedreña. Momentu honetan Orio eta Hondarribia doaz aurretik, pronostikoetako 2 indartsuenak baserri, Orio kontzi bateko abantaila eta berehala egingo da bigarren txandari begira, kale sosketa eta horren berri ere jakina izango dugu, baina hemen kirolarien lehia jarraitu behar dugu, bestea sosketa bat besterik ez da eta, sosketa garrantzitsua, baina sosketa. Orio buruan Hondarribiari 4 segundo, Zazpira Zarautz, 8 Pedreña. Hasi berria da hor sosketa. Bai, dudarik ez dago Oriok bideratzen ari dela estropa dago oso ondo, ez? Hondarribiare gainean dauka, eta hor zertxo bat galtzen ari direnak, Zarautz eta Pedreña arriskutsua da momentu honetan, ez? Zarautzek eta Pedreñak egiten nahi dien lana, ez? Orioke Hondarribiri 5 segundo orain, Zarautz 8 segundora, Pedreña 9, tarteak haundituz doaz. Urdaibai. Delegatuak ari dira ateratzen bolatxoak. Urdaibai lehen kaletik joango da, favorito nagusia beraz. Lehen kaletik joango da bigarren txandan. Bien bitartean Oriok Hondarribiri orain, 5 segundo Zazpi Zarautzi, 10 Pedreñari, Orio lehen luze honetan oso maila ona ematen ari da korta. Ondo bai, pixkana kentzen ari da eta hori esalitekenearena. 8 10 segundo gehi kanpoan bueltatzen baina Orio estropa errez manejatuko du, no? Eta itxaso zabalera hurbildu direnean, argi dago Hondarribiren momentua ere heldu dela baserri eta Hondarribi hor bigarren tokian kokatu da 3-4 segundora aukerekin oraindik txanda hau irabazteko. Bai, askotan hori gertatzen da eta pixka bat badirudi dagoeneko estropada pixka bat erdizatitze bide hortan doala, ez? Aurretik Orio denbora guzian irterako txampa eskio hori erakusten ari da, baina lehenengo zati horretan Zarautz hurbilean bali mazeuko baina Hondarribia dauka, ez? Hondarribia 3 segurun barruan dago, bainik estropada asko geratzen da, eta hor ikusten dena da, pixka bat atzien geratzen nahi dienak ja Zarautz eta gehiago Pedreña dela, ez? Eta dudarik gabe estropada erdia ziabogak markatuko du, eta hor 3 segundon aldeakin aurrea ziabog hori ematea, bigarren luzearako eta barrura bide horretan izan daiteke oso erabakigarria hori, ez? 11 bateko errentarekin Orio, gero Hondarribia, Zarautz Zazpira, Pedreña 8, bigarren txandako sosketa bukatu da, Urdaibai lehen kaletik, bigarrenetik Tiran, 3. kaletik Castro, 4. kaletik Donostia, Arraun Lagunak. Eta ikusi egin beharko da orain, brankaz ongi ari dira oriotarrak, baina zailkatze egunean, ziren ongi moldatu gero poparian, eta kezka hori ere behar bada izango dute korta. Baina egualdi diferentzia da. Guztiz, bai. Lengo zikina zan ikiarri, lengo nila indarreko arraunketa, eta hori jore uste, bizizan barkuntzala kanpoa, eta bariteke aregatikan, jo ritmo guaz mantentzia. Baina lehenko ondanen azan klasifikatzea, no? Hori joke bazparea eta azan ez deskuiatzea, ikiarriko den baintzun kanpora, baina gaur ez du lokotik gora berik izango, porque egualde ja normala daka, makina badaka, ekipo badaka, eta gaur poparian egon etorriko dira. Lehenkoan batzuko beto etorri zen, beti olatu bat hartu ezula, askotan, 5-6 segundo da, olatu baten 3 pala gehiago etortzea, hartu 3 pala etorritan, ambitrenero sartzea, no? Baina gaur olatu berik ez dezango bera hori joia bila. Badoaz maniobra egitera, 9 minutu terditik gora, errenta politaren jabe oriotarrak. 9 eta 26. 3 segundo gehiago Hondarribiak, 9 eta 29. 9 eta 54, Zarauztarrentzat, 9 eta 56, Pedreñarentzat harturiko denbora estropadaren buruan beraz, oriotarrak, 9 eta 36, eta GPS-ak ematen digun datoa adierazgarria maniobra ostean, Oriok Hondarribiri 6 segundo, Zarautzi 9-10, Pedreñare hor da 9-10. Beraz, Orio maniobran besteak baino hobeto moldatu da, irteran ere ongi moldatu da, errenta hor dago, une honetan
Oriok bigarren luzearen hasieran 2:06 segundo Hondarribiri korta bada zerbait. Bai, aurrena zartuta beti bezerbait esaten du aurretik sartzen dana, gero bestiakan trabeskatzen da ditzalan, lirulak pala orun, danak ikusi iten dute, eta bestiak zuzendu ezin jabiltzala, beste gorun ez tontokitekan indarra egiten da. Baina patroiak eta tripulazioa beak egingo zuten, ikusten da, gora ikuaztila, bentajak gora ikuaztila. 9 segundo orain Oriok Hondarribiri, gaur gozatzen ari dira orain oriotarrak, baita poparian ere. Bai, ematen du, puskatu ingo dutu dela, hande hasi jamezela, buelta hauta, deun bakutxia metako ezartzen, eta edo hola bali ikuazti, gata puskatu galako dutela bentan da bintzat. Ba, eta dudarik ez dago helburua ez dela txandau irabaztea, ez txandau irabazteko lan handia egina dukate, orain gozatza ez aparte, bigarren txanda jokatzear dagoen horrei begira, oain erlojupeko estropea da, erabateko egin behar du Oriok, alik eta Hondarribia, Zarautz eta Pedreñari denbo gehiago atera, eta berak alik eta denbora gutxiena egin urrengoari begira, ez? Zalantzari gabe, orduzu Urko Redondo oriotarren aurrekoa, eta Orio gaur lehen luzean ongi eta bigarrengoan iaia izango nuke momentutze hobeto. Errenta zabaldu egin dute, haunditu egin dute, 10 segundo orain Oriok Hondarribiari bada zerbait. Maniobra ikusten ari zarete eta maniobra ostekoa. GPS-ak adirazten digu argi eta garbi. Hirugarren tokian Zarautz 15 segundora, Pedreña 17. Hauek orain elkarren arteko lehia horretan gaurko hirugarren postuari begira eta bate daki datorren igandean orezko txandan sartzeko itxaropen hori, galdu, ezin da galdu eta segi egin behar dela lanean, Baserri. Ez dago dudarik, hemen estropada irterako balizoietatik pasa eta bukatzen da, eta oraindik beste txanda badago eta aukera dago, ez? Eta bestetik hemen txandakidea ire aurre hartzea, kasu honetan Hondarribi, Zarautz eta Pedreñan arteko lehia hori, eta jokatzear dagoen txandari begirare hortaz, alik eta lanik txukunena eta ontzi alik eta azkarrena bideratu irtera eta helmugako baliza horietara, ez?